Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Gaur Iker Bengoetxea daukagu gurekin. Bera lotxatitzat hartzen du bere burua, baina arte eszenikoen bitartez lotxa landu eta gaur egun saltxero hutsa da. Ba, ongi etorri Iker. Bueno, mi esker. Zer modu zaude gaur? Bueno, ondo, ondo esango dugu, hor kanpoan gertatzen ari den guztia kontuan hartuta, ba, hori da, hori da. Hemen egotea ez da gutxi. Ez da gutxi, ez da gutxi. Eta musukorik gabe egotea ez, demoratxo tarte bat. Distantziak mantendu, baina bai. Beti, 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 beti. Eta nola aurkeztuko zenuke zure burua, gaur egun? Galdera zaila, egia da, ba, alako estenikoak hitzatzean dugula, ba, bueno, behintzat, igual arlo horri emango diot erantzuna, eta bueno, neure burua arlo horretan aurkeztuko nuke, ba, ez dakit, abeslari, aktore, bikoiztaile, beti ahotsaren munduan murgilduta, egia da ere kulturkudeaketan, arte eszenikoekin zer ikusia duen kulturkudeaketan lan egiten dudala, baina bueno, batez ere aktore, abeslari eta bikoiztailea. Bikoiztailea izango litzateke igual protagonismo handien hartuko lukeen hitza. Osa, nahiko artearekin konektatua zaude, ez? Bai, esango dugu baietz, azken finean ba, nire bizitzan bi bide ireki ziren, alde batetik artearekin zer ikusia zuena, eta gero bestetik nire ikasketekin zer ikusia zuena, zen ni berez, enpresa zientziak ikasi nituen. Ostras! Zer ikusirik ez duen gauza bat, edo bai, azken finean, artista guztiak, azken finean, bai, freelance izan behar dugu, baldin badugu, ba, horren inguruan, kudeaketaren munduan eta horretan ere sartu behar gara. Eta orduan bizitzak nahi izan du azkenean bi bide horiek nolabait elkartzea. Eta txikitatik argi zeneukan artearen inguruan zer ikusia, zeukan zerbait egin nahi zenuela? Bai eta ez. Horrelako zerbaitean lan egin nahi nuela argi nuen, ez. Enuelako ez da pentsatzen ere hori ogibide bat izan zitekeenik. Bale. Zer nire etxean bai beti musika asko entzun da, musikarekin lotura handia egon da, entzespenarekin ere, ni txikitatik beti ahotsarekin jolasten ibilitakoa naiz, arrebarekin koreografiak egiten genituen etxean, baina, bueno, txistua ikasi nuen, solfeoa eta alakoak, baina beti ikusten nuen, ez dakit hobi bat bezala, baina inoiz ez ogibide bat izan zitekeen bezala. Nik ikusten nituen telebistan abeslariak eta horrelako jendea uste nuen nolabaiteko doaia zuen jendea zela, eta hori egiteko zirela ikasketa batzuk egin behar, baizik eta horrekin jaio behar zinela. Eta ni inoiz zenuen neure burua horretan ogibide bezala ikusi, behintzat adinoietan, gero ja etorkizunak beste gauza bat esan du, baina... Eta nolakoa zinen gaztaroan, ze txikitan, bueno, zinen hor beti koreografiak, ahotsekin jolazten eta gaztetan? Gaztetan, ze adinetan, esaten... Pues nera bezaroan, ez? Urte komplikatu horietan, errebeldia puntu hori... Egia da nik, artearekin zer ikusia zuten gauza horiek, alde batera utzi nituela, kirolea tenisa jolaztu nuen, alde batean, eta... baina inoiz ez utzi gabe, abestu eta gauza horiek beti. Baina beti ere etxeko pribatutasun edo pribatasun horretan. Zer ni beti oso lotxatia izan naiz, jende askok ez du sinisten gaur egun, lotxatia izan naizenik, baina egia da. Eta orduan nik zerbait egiten banuen beti nire gelaren iluntasun horretan edo bakardade horretan, eta batzutan ez da familiarekin ere. Zer badakizu igual horiekin askoz gehiago kostatzen dela. Eta niri gertatu izaitzait, baina igual abesten hasia zinenean, edo doai horiek zenituztela ikusten zutenean familiakoek, ba igual familia arteko bazkari batean, baina ikera abestu, ba, kriston lotxak, eta moskeatzen nintzen, eta juten nintzen, ba, utzia zue bakean. Eta hori mantentzen da pixkate, baina, bueno, egia azkenean, ba, bueno. Hori da, bueno, lotxaren ideia, ez, azken edo, lotxatia izatearen kontzeptua, ez dute inoiz, jendea ez du inoiz asoziatzen artean dabilen jendearekin, ez, baina egia da, izan zaitezkela lotxatia eta
eta arte eszenikoetan, ez? Bai, eta ni demorarekin ikusi dut edo osamatu dut jende askori gertatzen zaiola niri gertatzen zaidana. Ze azken finean guretzat, aktoreentzat edo abeslarientzat edo oholtza aukera bat da zure ikerren bizitzan edo bizitza arruntean egitera usartzen etzaren hori aukera ematen dizun elementua, oholtza, estenatoki bat, edo gidoi bat, edo orduan hor duzu aitzakia hori egiteko. Hori egiten duena ez da iker. Aktorea, pertsonaia da, edo talde horren abeslaria da, edo baina ez da iker bengotxea, da? Ba, bueno, ba, eta orduan aitzakia da ausartzen etzaren hori egin ahal izateko. Hala ere, ba, bueno, kostatzen da, bueno, hasieran gehiago kostatzen zen orain gutxiago. Baina bai. Eta orduan, zu aukeratu zenuen, enpresaren zientziak edo ikastea? Bai, egia da, bueno, ni ikastolan ikasi nuen, Paez Iganda ikastolan, gero Irubide Institutuan, Euskarako Arloan, eta heldu zen aukeratzeko garaia, ba, 17-18 urterekin, eta egia da, ba, nire familian, administrazio arlo horretan, nire arrebak ere lade, eta alakoak ikasi zituen, nire aita ere banku batean lanean zebilen, eta nola egiteko familia kontu horri jarraitzeko edo igual karrera hori hiru urtekoa zelako eta ez bostekoa, bai, agian horrek ere nola egiteko eragina izango zuen, ez dakit, baina bai, ba, hori aukeratu nuen, eta hori ikasi eta hori amaitu, kostazitzaidan egia esan. Gustoko zenuen berez edo ez hain beste, bazen pixka bat, Nik uste dut zala pixkat protokolo edo, bai. Bueno, zerbait egin behar da, ikasi behar da, zerbaitetan, egia da, garaiaetan bazirela beste gauza batzuk niregan ikusmina sortzen zutenak, adibidez, ba, ikusentzunezko ikasketak eta alakoak, baina gara ikusentzunezko ikasketak unibertsitatean, Opuseko unibertsitatean esan behar nuen, ba, bueno, bertan ziren, eta bueno, hor jagarestiak dira, eta beste, eta bueno, ba beste egin nuen. Egia da hori horretan pentsatzen ibili nintzela, gero argazki gintza ere, sukaldaritza ere, bai, bere garean gogoan dut, pentsatzen dut jarretze dutela garaia haietan burlatan, FP ikasi zitekela sukaldaritza ikasketak bat zeudela bertan, eta hori ere nire burutik pasatzen, baina bueno, azkenean enpresa zientziak aukeratu nituen, nik uste ahalik eta lehen amaitzeko eta gero aberbizitzatzea esaten zidan. Bai. Eta orduan, noiz eleman zen nuen salto hori artearekin lotuta zegoen zerbait ogibidetzat hartzeko? Ogibidetzat hartzeko. Ba igual, unibertsitatean nengoela aldi berean, hor bat zeuden nolabaiteko bestelako ikasgaiak egin ahal izateko aukera. Vale. Zure karrerarekin zer ikusia zutenak edo ez. Eta ni adibidez unibertsitatean apuntatu nintzen hainbat ikastaroetara kredituak eta ematen zituztenak, bata zan zinegintza, urte batean, bueno, bi urtetan zinegintza dinuen, beste bi urtetan argazkigintza, nire aita bere garaian ere argazkigintzan ba, bueno, gustoko zuen eta errebelatu egiten zuen etxean eta horrelakoak, orduan gertutik ikusi duan gauza bat izan da, eta orduan horrelako ikastaroak egin nituen, eta hor tartean ere tokatu zen hemen Iruñan tipo batzuek ireki zuten bikoizketa eskola bat. Haiek ez dakit Bartzelonan edo Madrilen uste dut ikasiak ziren eta erabaki zuten Iruñan horrelako zeozer irekitzea. Iturrama auzoan ireki zuten. Eta ni hori ikusi eta hor bai piztu zitzaidan lotura hori, ez? Jo, ni aktore izateko grina bai gustatuko litzaidake, baina ze lotxa, ez? Jendearen aurrean jartzea eta hor nolabait biluzik hor, baina bikoizketa alde batetik bazuen ere zer ikusia nire ahots munduaren grin horrekin eta ahotsak egitearen eta pertsonaiak egitearen zera horrekin, baina gero bestetik iluntasunean edo pribatutasunean antzesteko aukera hori ematen dizun zerbait ere bazela. Lan, bueno, nik hemen antzestu dezaket, baina ez 200 pertsonaren aurrean, 1000 pertsonaren aurrean edo 50 pertsonaren aurrean. Entzungo da nire ahotsa, baina ez duten hori da, eta aukera emango dit, igual hori, jo, niri gustatuko litzaidakean hori egiteko, baina besteen aurrean jarri gabe. Eta apuntatu nintzen, eta saiatu nintzen, eta orduan hor aurkitu nuen nire gustokoa zen zerbait, bi urte edo eman nituen eskola horretan,
gero sortu zitzaidan aukera, eskola hori horrek evoluzioa bat izan zuen eta produktora egin zen. Ah, baitu. Eta hasi ziren hainbat bikoizketa lan egiten, eta hor izan nuen aukera lehenengo lanak egin ahal izateko, eta ikasteko, eta gero ere teknikari lanetan ibiltzeko. Ah. Beste aktorei grabatzen, pixka zuzentzen, Pro Tools programa izena duen, bueno, Pro Tools izena duen programarekin lanean, eta hori izan zen nolabaiteko nire eskola euskal bikoizketara jo baino lehen. Hori izan gaztelania dana. Osea, eta horren euskal bikoizketan lanetan zaude orduan. Bueno, horren gustatuko litzaidake baietz esatea, baina orain egoera oso bueno. gaizki dabil. Eta oso lan gutxi dago egia da azken urte honetan eta ez pandemiaren eraginez, baizik eta bueno, ba bikoizketaren euskal bikoizketaren mundua horrela dagolako, oso gutxi lan egin izan dut urte honetan. Badaukat estudio txiki bat eta bertan bestelako lan batzuk egiten ditut, bideo korporatiboak, publizitatea, horrelakoak egiten ditut, neure kontu edo beste estudio batzuetan, baina berez bikoizketa baiaz uste dut bizpairu lan egin ditu dela, zinemaldian eman zen pelikula batentzako eta beste gauza batzuk. Bere garaian bertan hasi nintzen, ikasi, pertsonai txikiak, giroak, pila bat, eta ja 2006-an, 2007-an, 2008-an hor bai, ja, igual pertsonaia ba, protagonistak egiten hasi nintzen, eta serietan parte hartuz, eta egon dira urteak zeintzutan lana izan dudan, lan desente. Aldi berean, sartu nintzen enpresa batean, artearekin zer ikusirik ez duen enpresa batean kontabilitatea egitera. Abitu. Jardunaldi erdian, baina jardunaldi erdia zanez, ba bueno, horrek uzten zian nolabaiteko aukera beste artearekin zer ikusia zuten lanak konpaginatzeko, eta antzerkia eta horrelakoetan. Eta nola da bikoizlari baten lana? Ze azkenean zerbaiti ahotsa jartzeko, ze nolako prozesua eraman behar duzu edo hori lortzeko. Bikoiztailea azken finean aktorea da. Vale. Ez da, ez nik ahotsa jartzen dut, baina nire naiz aktorea. Hori hasiera batean niri kosta zitzaidan nolabait onartzea edo nei lotxa ematen zian aktorean nintzela esate horrek zen. Nik edituen berez arte dramatiko ikasketa batzuk. Vale. Ez? Eta zede duzu, bueno, nik ez dut arte dramatikoa ikasi, urdo nire naiz aktorea. Bueno, badaude ikasteko beste modu batzuk ere, bai. Eta ni bai erabaki nuen bikoizketa ikastea. Egia da ikasketa horietan bestelako ikasgaiak ere egiten genituela, antzerkiarekin zer ikusia zutenak. Baina bueno, egia da bikoiztailea izateko aktorea izan behar duzula, hori hasteko. Baina gero ezberdintasunak badaude. Teknika beran ere ezberdintasunak daude. Lehenik eta behin, enkajearen teknika hori ikasi behar duzu, nolabait gidoian hor duzuna gero horra hoan edo muñekoan edo sartzearen teknika hori, baina hori prozesu bat da, urte bat, bueno, bere denbora behar du, baina behin teknika hori ikasita, hor ja atzean bikoizketa hon bat izango da, ba interpretazio hon bat atzean duena, orduan vale. Aktore lana. Baina egia da, beste aktore lan batekin duen ezberdintasun nagusia da, zu bikoizketa bat egitera zoazenean, normalean, ez duzu aurretik gidoia ikusi. Eta gerta daiteke ere bertara hurbiltzea jakin gabe zer egingo duzun ere. Bai, orduan zu bertara heltzen zea eta badago zuzendari bat eta zuzendariak gidatzen zaitu esate dizu. Ba bueno, gaurkoan pelikula, bueno, serie bat eta maldi mazaude pertsonaia fijoar duzula, ba orduan bai. Osea, eta gainera horrek emate dizu pertsonaiarekin nolabait evoluzio hori egiteko aukera. Baina pelikula bat baldin bada, igual estudioa deitzen zaitunean esan badizu, etor zaitezke ostegunean, bai, egingo dugu hau, baina batzutan ez dizute esaten, eta zuk galdetzen ez baduzu. Orduan, zu ez duzu ez da gidoia irakurri eta jarri bartzara hor? Ez, prozesua ezberdina da, zu lan egite duzu zatika. Vale. Bikoizketan gidoi osoa banatzen da teik izena duen zatietan. Vale. Eta teika da, ba, 8-10 lerroz banatutako gidoien zatiak. Bai. Orduan, zu teik horretan egon zaitezke, teik osoan, edo lerro batean, edo bitan, vale. Orduan zuzuaz, gidoi horretan edo pelikula horretan duzun partaidetza guztia teika egiten. Vale. Gerta daiteke partaidetza hori orden kronologikoan egitea, edo baina ez, baita claro. Ez, igual, produzio egunaren arabera, bueno, gaur egun ja dena pistan egiten dugu, edo banaka, lehen elkarrekin egiten genituen lanak, eta orduan, ba, bueno, goizean zehar hortze duen, eta igual lehenengo egiten zenuen 10. Teika, gero 70. Gero 20. Orduan ez dago orden kronologiko bat. Gaur egun ja normalean deitzen zaituzte
pistan lan egiteko, eta zuk zeure lan egite duzu, hasieratik bukaerara arte, eta orduan orden kronologikoan egite duzu. Baina lehen, ni hasi nintzenean behintzatez. Eta orduan hor baduzu zuzendaria hor gidatzen zaituena, eta klar, zuk ikuste duzu pantailan dagoena, eta gauza da zuk ez duzula ezer sortzen. Horrek ere badu ezberdintasun handia antzerkiarekin edo aktorelanekin, ze aktorelanean zuk nolabait pertsonaia sortzen duzu, eta zeurea jartzen diozu. Bikoizketan zeurea hotsa jartzen diozu, baina bikoizketaren helburua ez da zuk sortzea pertsonai bat bazik, eta hor ikuste duzuna alik eta hobekien imitatzea. Eta fedela izatea ikusten den pertsonai edo antzezpen horretan, naiz eta txarra izan. Eta txarra baldin bada, agian txarra ere egin behar duzu, ez? Baina gure lana ez da sortzea, eta ez, horrekin du ez dakit nola, eta ez, nik eramango dut, zu pegatu behar zara aurpegi hor, marrazkia baldin bada, marrazkia baina aktorea baldin bada, ba, aktore horren aurpegira eta sinesgarritasuna eman behar diozu berak egin duenari. Ze, esaten da, bikoizketa hon bat dela, atentziorik ematen ez duen bikoizketa bat. Eta da, jendea zinetik ateratzen bada, bikoizketari buruz ezer ez esaten, orduan esango da bikoizketa ona izan dela. Zeo zer aipatzen bada, bai ona edo bai txarra, bai igual protagonismo gehiagi izan duzulako, eta orduan igual lana ongi egin ez duzulako. Bai, nor da? Egun honin, inkesta batekin nahi dizut, komunikabidei buruz, prest? Bai, esan, bai. Ze irrati entzuten duzu? Euskal Herria irratia. Euskadi irratia, beraz. Ez, horrek Euskal Autonomia Erkidegoan du egoitza nagusia. Nik Euskal Herria irratia entzuten dut. Euskal irratia, orduan? Ez, Euskal irratiak ipar Euskal Herrikoak dira. Ni Euskal Herria irratia zari naiz. Eguzki irratia. Ez, ba, Euskal Herria irratia, de dio. Euskal Herria irratia, nahazte zina. Adibidez, zu esan duzu guna hasieran, hori izan zela bizkoizketari lana, izan zela pixka bat tartean ibiltzea, ez? Ez jendearen aurrean, baina bai aktore lanetan. Eta noiz eman zenuen pausu hori eszenatoki baten gainean jarri eta jende aurrean hori goltza gainean? Ba, nila bikoizketaren munduan ja sartuta nintzela, eta antzerki munduan pixkat burua sartuta, zen nire herriko tailerrean ere parte hartzen hasi nintzen urte batean, ba, tailerra amaterrean bertan, bai. Asteburuan egiten zituzten ba, nolabaiteko tailerrak, eta gero antzezpen batekin amaieran, ni Mutiloan bizi naiz. Baina hori, ba, bueno, ba, lagun artean, eta baina ikusi nuen egiten zela Iruñean, bueno, Euskal Herri osoan egin behar zen kastin bat, baina Euskal Herriko hiriburu guztietan egin behar zena. Bilbon, vale. Iruñan, Gasteizen eta Donostin. Eta hau zen Golden Apple Quartet eta Camping Gags antzerki taldea, Golden Apple Quartet laukotea, eta Camping Gags antzerki taldeak ekoiztu behar zituzten musikal batzuentzat jendea bilatzen ari zirelako. Eta orduan, kastin horren deialdia zen, abesten zuten aktoreak behar zituztela, edo aktoreak behar zituztela abesteko gaitasunarekin, vale. Edo abeslariak zirena antzesteko gaitasunarekin. Bale, guai. Eta zu biak zinen, ez? Karo, nik hor somatu nuen agian nire burua etzela oso intrusismo handia, azken finean esaten zuten abeslariak antzesteko doaiak edo nolabaiteko eskarmentuarekin. Eta hor bain nire burua ikusi nuen, ze ni pentsatzen nuen, bueno, ni abeslaria naiz, bikoiztailea naiz, orain dikanen bilen prozesu horretan ere burua aktorea zen edo ez, altu esateko atrebentzia hori nuen edo ez. Baina bai, bueno, bertara aurkezteko grina piztu zitzaidan, eta aurkeztu nintzen, eta aukeratu ninduten. Eta hori izan zen nire lehenengo antzerki musikala, berez, momentzako antzerki musikalak ziren, gero hiru egon ziren, trilogia bat izan zen, baina hori izan zen 2006 urtean, eta aukeratu ninduten, lau pertsona ginen, eta haiekin ekoiztu nuen lehenengo proposamena. Eta hori izan zen, nolabaiteko ja nire oholtza gainean, edo ja fisikoki antzesteko aukera eman zidan lehenengo lana, baina baita ere nire eskola. Ez bakarrik lehenengo ikuskizun hori, baizik, eta gero etorri zidan bigarrena eta hirugarrena. Ze sortea izan genuen, emanaldi horiek egin genituen, Euskal Herri osoan zehar, nik gogoan dut lehenengoa, Galipotx, ba igual 60-80 bat funtzio egin genituen. Nahiko txo, wow.
hainbat kulturretxetan, baita ere estatu mailan plazaren bat egin genuen, eta karo, horrek ematen dizu, ba, rodaje egiteko aukera, bai, eskola izan zen, gainera, bertako antzerki zuzendaria Patxi Barko zen, eta musika zuzendaria Loyola Garmendia, Golden Abel kuartetekoa. Eta haiek gurekin etortzen ziren beti. Orduan, emanaldi bakoitzaren ostean notak zeuden, hobetzeko aukera, gero, Euskal Herrian barna dauden kulturretxe guztiak ezberdinak dira, batzuk handiagoak, beste bat txikiagoak, antzerki handiak daude, txikiagoak, eta horrek ere ematen dizu beharra, hoietara egokitu behar duzula. Eta orduan horrek eman zidan, eta zigun, lau hoi, aukera, ba, hoi izan zen gure eskola. Eta gainera ez bakarrik ikuskizun hori, azken finean ikuskizun horretan pertsonai bat egite duzu, eta bai, ematen dizu aukera pertsonai horretan hobetzeko, eta baina gero beste bi ikuskizun etorri ziren, bai, eta orduan beste pertsonai mota batzuk egitea tokatu zitzaigun, eta ba, bueno, izan ziren, ba, lauzpabost urte, ba, guretzat oso eskola potentea izan zena. Eta horri esker, ba, nolabait oholtzari beldurra kendu nion, claro. Eta atrebitu nintzen gero bestelako lanak egitera, edo neure burua aurkeztera aktore moduan, aktore moduan, beste kastinetan, edo, edo ikusten baldin manuen non baiten, ba, zerbait egiteko aukera izan nezakela, ba, nik neuk atea jo, eta aizuen, ikustet hemen zerbait egin dezakela. Hori adibidez, Gaiarrean txokian ekoizten ziren zarzuelatan, hori gertatu zitzaidan, behin aktore kantari profil hori nuela ikusita, ba, zarzuela horietan zuzendari lanetan ibiltzen zenari mail bat idatzi nion behin. Esan ez, aizu, nik ikuste ditute produkzio hauek, baina beti jende berdina ikuste dut eszena tokito gainean, ez dakit kastinak dauden edo ez, baina baldin badaude gustatuko litzaidake parte hartzea kastin horretan, eta zuek ikusiko duzue aukera dudan edo ez. Eta behin aukera bat eman zidaten, eta 2010ean uste dut, Luisa Fernanda Zarzuela izena duen batean, hor bazegoen pertsonai bat nik egiten ditu edan oietakoak, tenore komiko edo oietakoa, gero bi urte geroago errepikatu egin zen, eta bueno, horrela sartu nintzen oholtzara, eta gaur egun arte. Egia da nik ez dudala asko lan egiten, baina bueno, enaiz kexatzen. Hortik aurrera lan egin izan dut jende berriarekin, aurten ere azaroan beste ekoizpen batean parte hartuko dut euskarazko bertsioan, eta jende berri batekin, haiekin oraindik lanik egin ez dudan jende batekin, eta pozik. Eta adibidez, abeslaria zarelaren gauza, osea, zu talderen batean zeunden edo... Bai, hori beste mundu bat, karo. Zu hori bat zenukan argi, esan dira, zu bai, ni abeslariaren... Bai, baina berriz ere bueltatzen gara lotxaren puntu horretara. Bale. Institutuan ikasten nengoela, nire kuadrilako gehienek, ni Irubiden ikasten nuen, baina nire kuadrilako gehienek Iturrama Institutuan ikasten zuten. Eta banituen lagun batzuk musika talde batean aritzen zirenak. Seiotx izeneko musika taldean. Eta gogoratzen naiz behin alde zaharrean juerga batean geundela, uste dut Zulo tabernan izan zela. Kuadrilako batekin, bertan, beste, ez zutagarro, bestea, eta ez dakit berak belarria ipini zuen noizbait edo, eta orduan behin esan ziaten aberni talde horren abeslaria izan nahi nuen. Zer, haiek ari ziren abeslari baten bila, eta entzuna zuten edo entzun zidaten, tabernetan, juergatan, abesten, eta beste, eta igual izan nintekela. Eta hori izan nuen kriston konfliktoa. Ja. Zer, alde batetik bai gogoak joa epila bat, baina bestetik, estenatu behar, holtza gainera, igo behar izatea. Puf, baina azkenean baietz esan nien, eta gogoan dut gainera, lehenengo entzaioetariko bat, lehenengoa ez bazen, taldekide ez aparte, beste iruzpalau lagun zeudela. Eta gero lotxaundiagoa zenokan orduan. Eta karo, jende, hori, taldekoa etzen jendea bertan entzaioan. Gainera ezagunen aurrean, ze batzuetan gertatzen da, ez ezagun. Batzuetan asko zobeto, hori da, batzuei esaten zaio, nahiago eta ezagunak badira konfiantza dago, baina kasuan alderantziz. Zagunak badira, ba, igual ez dakit zeure burua epaitutzat edo sentitu behar duzun, edo ez dakit zergatik. Bai, eta hori izan, orain Berriozarren gaude, Aizuainen lehen Artxaia aretoa zegoen, eta bertan areto batzuk zegoen ensaiatzeko, eta bar, hori bertan izan zen. Bueno, eta orduan bertan hasi nintzen haiekin, abesten, maketa bat grabatu genuen, gero egia da urteekin, gero beste talde batzuetan ibilitakoa naizela,
Natua Eman izeneko talde batean ere nahiko ondo jun zitzaigun lehiaketetan parte hartu eta irabazi, behin Madrilen festibalean izan ginen euskaraz kantatzen, ze talde horretan euskaraz egiten genuen eta lehiaketa bat irabazi genuen, internet bidez egiten zen lehenengo lehiaketa horietariko bat, eta horrela hasi nintzen ere abeslari moduan oholtza gainean pop rock talde, euskal talde batean. Bai, nolabait lotxak edo kenduz. Bai. Eta talde horrekin lehenengo kontzertua gogoan dut. Izan zen Barainaingo festetan, bere garaian zegoen futbol zelai handi batean, hor estenatoki batean, eta ginen Anje Dualderen teloneroak. Bai, eta boa, kristo lotxak, baina bueno, ba, esatezu alde batetik lotxa, eta gaizki pasatzezu, baina bestetik ze guztua, hain guztuko duzun hori egin ari izateko. Bueno, zuretzat orduan fijo izan dela, ze batzutan artea diote dela oso tresna ona, lotxa eta alde batera guzteko, eta zure kasuan horrela izan da, fijo. Bai, guztiz. Bai. Guztiz. Zegia da, igual, gaur egun hemen egiten ari naizen elkarrizketa hau, bere garaian enuke horrela egingo. Edo igual ez ez esango nizun, deitu zenian egunean, Iker, etorriko zara elkarrizketa bat egira? Ez, pentsatu ere. Segula. Ba, gaur egun alakoak egiteko, egia da, beste Iker bat naizela. Eta horregatik jendeak ez du sinisten ni lotxatia naizenik. Zer ni banaiz lotxatia, baina, bueno, baita ere, bere garai hartako urte desente gehiago baditut ere, bai. Eta, bueno, landu duzu, ez? Bai, landu dut, eta, bueno, hoi ere pixkanak egiten da. Eta gero ere, urteak betetzen zoazen enean, bestek zer esango duten hori geroz eta gutxiago inporta zaizu ere, bai. Eta hori ere ikasketa bat da. Eta orduan, bueno, horrek ematen dizu, ba, nahi duzuna egiteko aukera, edo, bueno, beti daude bildurrak, noski. Eta oholtza gainean igo behar baduzu, hor egon behar du ere, ze bestela errespetuak enduko bagenio, malo. Baina... Nerbi horiek, ez behar eskatira, kontzentrazioaren nerbi horiek. Bai. Sartu baino den. Hori da, ez horror behar da. Bai. Errespetua egon behar da beti. Eta ikuslegei beti errespetua. Hiru egon edo hirure mila. Edo bat, bai. Hori da. Eta gero, bueno, COVID-aren egoera hau, lehenago bai pixka bat hitz egin dugu COVID-ari buruz, ez baina zertan zinen edo zerbait zapustu aldizu edo... Antzerkiari dagokionez? Bai. Bai ez esango nuke. Ze naiz eta ni... Claro, ni banatzen duan ez nire antzerki lana, nire kudeatzaile lanarekin, eta hor tarteka ibiltzen naizenez, ba ni ere naiz sartzen proiektu askotan, baita ez dizkidatelako eskaintzen ere. Ez dut esango nahi dudan egin dezakeanik, ez? Baina, bueno, bai egia da, bizpairu proiektotan nengoela, bat ediferentzia ekoiztetxearekin niko vampiro txikia produkzioarekin geunden, aurreko Peter Punk ikuskizunan ere geunden, eta emanaldiak baziren, gero egin berria genuen Nafarroako Antzerki Eskolan Kabaret Deformado izena zuen ikuskizun bat, hor Fermin Karinenarekin eta Iluna Lilura antzerki taldearekin, eta horiek guztiak errepikatu behar ziren. Zeuden hor data batzuk egiteko, eta horiek bertan bera geratu ziren denak, edo ia gehienak. Gauzaren bat egin izan nuen, Zitadelan, Iruñeko Zitadelan udan programazio horren barnua zehozer egin izan nuen, baina egia da beste hainbat gauza bertan bera geratu zirela. Eta hor tartean zeuden beste proiektu batzuk, ni ere zehozer idazten enbilen beste jende batentzat, enkargu moduan, eta horiek bertan bera geratu ziren. Eta orduan, bai egia da, baina egia da, hor, sekulako etenaldia egon dela, eta nik esango nuke 2020a izan dela estenatokira gutxien igo naizen urtea, edo bikoizketa gutxien egin dudan urtea, baina ez zait gaizki etorri ere, ze nire bizitzak ere nolabaiteko etenaldi bat eskatzen zidan, eta bakarrik etorri da. Eta orduan, bueno, etenaldi horrek ze lagundu dit nolabaiteko gogoiek berpizte horretan. Osa, etenaldi inposatua izan ere... Bai, etenaldi inposatua izan da, baina ni nola bait, etenaldi bat behar nuen, nik artista bezala zer egin nahi nuen erabakitzeko.
Vale. Edo zertan sartzen nintzen eta zertan ez, naiz eta ez dituan 11 proiektu esku artean. Ez, baina pixka. Baina batzuetan bai zure esatezu, jo, igual produktu mota honetan nago eroso. Vale. Eta ikasi beharko nuke ez esaten, baina Iruña batean, edo Iruñarria batean, ez dago aukera bat, ez dago aukera zerbaiti ez esateko. Ze aukera gutxi daude honetan lan egiteko. Orduan eskaintzen dizuten horretan guztietan sartzen zara edo burua sartzen duzu. Naiz eta batzuetan igual ba ikuskizun hoietan zeure burua oso eroso ez ikusi. Gero oso ondo pasatzen duzu, dena emate duzu holtza gainean, baina batzuetan gertatzen da. Ba, gustatzen zaizula antzerki mota bat, beste mota bat baino gehiago. Eta orduan hor, nire buruan behintzat hor bai sortzen ari zen nolabaiteko kontraesan bat. Jo, igual honetan naiz oso eroso sentitzen ja da, ba igual ez esan beharko nuke horrelako ikuskizun bati. Baina bueno, etenaldia bakarrik etorri zen, eta horrek hori baliogarria izan da niretzat, ba, ilusioa berreskuratzeko eta horrelako proiektuetan berriz sartu alizateko. Eta sormenaren argia hor piztu egin zen itxialdi horretan edo ze jende asko hasi zen hor oso gauza interesgarriak eta sortzen. Bai, ez pentsa. Bueno, a ber, segun, ze ni beti neure arlora edo eramaten dut. Egia da etenaldi horretan bikoizketarik ez zegoen, antzezpenik ez zegoen, kantatzerik ez zegoen eta niri ere bueno, dutxan bai. Bai, dutxan bai. Hori beti. Eta etxean, bueno, nire bikotekidea ere abeslaria da, beraz imagina zazu. Auzokideak nola ditugun. baina bai, bikoizketaren munduan ere abeslaria naiz eta batzuetan serientzako karetak eta lakoak grabatu izan ditut eta edo abestiak egokitu, horrelako lanak ere egin izan ditut. Eta orduan sortu zitzaidan abestiak euskaratzeko grina. Abitu. Edo aukera esan nuen, ba, bueno, hartu dezagun nire bikotekidearekin, hartu dezagun kanta bat eta euskaratu dezagun. Eta abestu dezazu, eta nik grabatuko izut. Zein ingo du, ba, venga, Frozen, aukeratuko dugu. Eta orduan egin genuen, Frozenen Into the Unknown kantaren bertsio bat euskaraz ez ezagunerantz izenarekin. Hala! Egokitu genuen, jetxi genuen, bideoa jetxi genuen, ikrabatu nion izaskundan nire bikotekidea. Gure estudioan, bueno, hori izan zen nola biteko denbora pasa, eta baita ere ahotxeko izpena eta musikoeko izpena batez ere ahotxaren munduan asko gustatzen zait. Baina batez ere ikasi dut YouTubeko tutorialekin, eta bere garaian bikoizketa enpresa horretan ikasi nituenekin. Orduan, alako gauzak egitean niri ere baliogarria zait gehiago ikasteko. Claro. Eta orduan ez da bakarrik grabatzea, euskaratzea, alde batetik da itzultzea eta euskaratzea, egokitzea, baina gero grabatzea, gero grabazio hori nahastea. Orduan, ekoizpen, musika ekoizpen horretan edo nahasketa horretan, originalak labatzea, ze ez da... Bai, ze, karo, azkenean, bueno, bai, hori esaldi hori ingelesez, modu batez da, eta gero, claro, euskaratu behar baldin baduzu, zer ematen diozu garrantzia, ez? Tonuari, bai. Osea... Bai, saiatzen zara melodia respetatzen. Melodiari hori da, melodiari. Beti, hori izan behar, claro, egokitzapen oberena... Baduzu bideo horik? Bai, YouTube-en dago, bai, hartu zazue YouTube-etik. Bai. Eta, bai, izan zuen, bere, jo, ikustaldi pila bat izan zituen, bai. Kurioso bat, behintzat, bai. Bai, eta, bueno, hori izan zen sorpresa egin genuela, uste genuen ezin izango genuela YouTube-era igo, ezken finean Disney kontu bat da, eta basea erabili genuen Disneyren musika ofiziala. Haiek sareetan banatu zutelako. Ahotsarik gabe badaukate instrumentala, eta hori ahortu genuen, lapurtu genuen, eta erabili genuen hori euskarakoa gainean grabatzeko. Eta pentsatzen genuen ezin izango genuela YouTube batean zabaldu, zen normalean horrelako gauza YouTube-en mozten dituzte. Bai. Eta hori gertatu zen, YouTube-era igo genuenean, zuzenean, igo bezain laster, pum! Bai, zure bideoa blokeatu bai izan da. Vale. Baina baduzu aukera nola baiteko eskaera bat egiteko edo esateko, jo, baina... Eta orduan egin genuen eskaera bat esanez, ba, irabazi asmorik gabeko proiektua zala, etzala produktu hori euskaraz existitzen, etzala pelikula hori euskaraz bikoiztuta inon, eta asmoa etzala bideoa monetizatzea eta horrekin dirua lortzea, baizik eta ba, bueno, euskararen aldeko ekimen bat zela, eta mesedez, ba, aukera emateko hori publikoan jartzeko. Egia da gero nik ere LinkedIn bitartez
mezu bat bidali niola Madrilen Disney departamenduan dabilen pertsona bati esan ez aizue, ba, YouTubera igo dugu hau, lan hau egin dugu, ez da irabazi asmorik, irabazi asmoa dugulako, baizik eta nola baiteko, aldarrikapena ere egiteko Euskal Bikoizketaren alde, eta umeek ere izan dezaten aukera, haien Elsa pertsona ifamatua, euskaraz hitz egiten entzuteko, eta ez dakit zein izan zuen eragina, LinkedIneko mugimendu hori, edo YouTubeen zuzenean egindako mugimendu hori, baina bat batean, gau batean, sofan eserita egon dela, jaso genuen mezu bat, esanez, bideoa liberatuta zegoela, eta ja kaleratuta zegoela. Eta izan zen kriston sorpresa, eta ostia, eta nigo gogoan dut, aizu, ba, kaleratu dutela, kaleratu zer, bideoa, ze, ez da egia izango. Bai, bai, begira, pun. Eta orduan jasi ginen zabaltzen, eta gora etorri zen sorpresa. Ez dakin handi gaitu ziguten elkarrezketa bat egiteko. Bai, gazteatik beste bat egiteko. Gero ez dakit zein saioan, Patxi Alonsoren saioan, galdera bezala jarri zuten... zein zena du orain entzuten ari den kanta, bun, eta guk egindako kanta horren melodia entzuten zen. Eta Frozenen, ana, bai, horrek, baita ere horrek badu beste irakurketa bat. Haiek ere, ETV-ko saio bat izan da, YouTube-en dagoen kanta bat hartu behar izatea, euskarazko edukiak jarri ahal izateko, horrek beste irakurketa bat badu, baina bueno, ez gara horretan sartuko horre. Baina, bueno, bai, bai, izan zuen, kriston, egia da, karo, Frozen, eta kanta hori, ba, bai, bai, horrek bai. Baduela jarraitzaileko puru bai, pila bai, bai, bat. Bai, bai. Eta orduan, gero nik ere beste bat egin izan nuen gabonetan, eta horrek ez du bat ere, bueno, bai, izan du, baina ez du bestearen arrakastaz bai, hori bueno. Izan Notre Dameko Konkordunaren kanta bat. Eta hori ere, ba, bueno, noiz baitalakoak egitea gustatzen zait, baina ez daukat denbora. Bera, ni, enaiz youtuberra, eta claro, enaiz claro. Astero zerbait egin behar duen horietakoa, ze gainera kanta bat egokitzeak badu lan ikaragarri. Bai, bai, bai. Orduan, ba, bueno, denbora dudanean, ba, alako zeo zer egitea, orain badaukagu beste bat eskuartean. Bai? Bai. Zine. Ez dizut esango, bueno, ez da. Ah, bale, bale, sorpresa. Bai, bai Frozeneko kanta bat, baina lehenengoko eta bikotea dira. Orduan, hemen biak parte hartuko dugu. Ah. Bai, ja egokitzapena egina daukagu. Eta bain grabatu berko genuke, baina ez dugu denborarik, orduan, bakitza gure lan dauka bere eta... Bueno, hori izan daiteke etorkizunerako bidea, ez? Horre... Bai, eta hori da burruka ere, a ber, noizbait, norbaitek, ez dakite ETV-ek edo Eusko Jaurlaritzak edo nork, erabakitzen badu berriz ere bikoizketari protagonismo bat ematea, ze hori beste gai bat da, nola bikoizketak, bikoizten diren bikoizketa orduak urtean, izugarri jaitsi dira azken urtetan, eta gaur egun ez da apenas bikoizten euskaraz. Orduan, norbaitek erabakiko balu hori berreskuratzea, ba, jo, gaur egun batez ere umentzako produktuetan kantak eta protagonismo handia daukate. Mm-hmm. Orduan, bueno, hor badago, eta Euskal Herrian, ez gu bakarrik, baizik orokorrean Euskal Herrian, arlo horretan talentua handia dago. Mm-hmm. Orduan, abeslari oso onak daude, aktore oso onak daude, eta badago aukera produktu horiek kalitatez defendatzeko eta egiteko. Orduan, mm-hmm. Bueno. Ea, norbaitek entzuten gaituen, eta animatzen. Ea. Bakarrik zaudenean, zeginez jakinik, benetan itota, horretaz badakit nik, orduan hor da laguna. Atea zabaltzeko zertarako dira baladunak horretarako zaindu beti lagunak laguntza behar baduzu hemen nauzu ni beti prest zaindu beti lagunak alaituta dantzan hasi arazoak astuta Jon. Uda zein negu. Eta hor gaude. Ni ere bai lagun. Eta etorkizunera begira zein dira zure proiektuak? Eta nola ikusten duzu artearen egoera?
Artearen egoeran neure buruarekin zer ikusia izan da edo orokorrean? Bueno, izan daiteke biak, ez? Zure burua eran ikusten duzun eta generalen arte eszenikoetako... Ba, begira, hor sortzen da beste dikotomia bat. Vale. Eta da, nik gaur egun, lehen aipatu dizudan enpresa hori kontabilitatea eta aritzen nintzen enpresa hori arteekin zer ikusia etzuena, hori utzi nuen, aukera izan nuelako 2018 urtean Nafarroako Antzoki Sarean lan egiteko. Hor, atera zuten nolabaiteko oposaketa bat, oposaketa pribatu bat, zehazken finean irabazi asmorik gabeko elkartea da, ez da publikoa, ziklo bat kudeatzeko, zirkuituak kudeatzeko, eta bertara aurkeztu nuen neure burua, eta bertan hasi nintzen lanean, jardunaldi erdian. Orduan, enpresa hori utzi nuen, bertan sartu nintzen, eta orduan jarraitu nuen, jardunaldi erdian kulturarekin zer ikusia zuen zerbaitetan lan egiten, eta aldi berean, ba, antzerki lanetan eta nire proiektuetan. Baina gero ere, sortu zitzaidan aukera, duela urte terdi edo, beste elkarte batentzat lan egiteko aukera, kasu honetan baita ere, kulturarekin zer ikusia duena, dantza garatzeko elkartea Errenterian kokatuta dagoena, baina hemen batez ere administrazio kontuetan, ba, bueno, lehen aipatu dizudan kudeatzaile profil horretan, ba, subentzioak kudeatu behar dira, eta subentzioak, eta arlo administratiboa, eta subentzioen diru laguntzen zuriketa, eta hor bazuten horren beharra. Eta bertan hasi nintzen ordu batzuk lan egiten, ba, laguntza moduan, baina azkenean, heldu gara, bertan ere beste jardunaldi erdi batean ari naizela lanean. Vale. Orduan nabil, elkarte batean jardunaldi erdi batean lanean, eta bestean. Eta beste elkarte batean, dantzarekin zer ikusia duen elkarte batean, beste jardunaldi erdi batean. Orduan, gaur egun nire bizitzak ez du denbora asko ematen nire beste arlo horri, oholtza gaineko arlo horri erantzun emateko. Egia da orain sortu zaidala aukera bat ikuskizun batean aritzeko, Producciones Maestra ekoiztetxearekin azaroan. Baina soilik euskarazko bertsioan. Orduan egia da euskarazko bertsioan aritzeak baduela nire egoerari erantzunez gauza positiboa eta da igual emanaldi gutxiago egingo dituzula eta entxego gutxiago egingo dituzula eta orduan jo, nolabait perfektua zan nire gaur egungo egoera horretan. Orduan, momentuz horrekin nahikoa, badaukat, elkarte batentzako lan egitea bestearentzako eta ikuskizun hori. Bai. Eta horta artean dauden beste ja aurretik egindako ikuskizun batzuk, lehen aipatu dizut Kabaret Deformado ikuskizun hori, badirudi urrian agian programatuko dela. Eta hor zer sortzen bada eta nire egutegian sartzeko aukera baldin badut, ba egingo da. Noski, eta gero gerokoak, ez dakit. Zagit, igual, erabakiak hartu beharko dira. Bi tokitan baldin bazaude eta bestea ere, ba, bueno, igual noiz baita aukeratu behar duzu, edo kudeatzaile profil horri erantzun, edo bestea. Edo aktore profil horri. Baina, bueno, gaur egun biak batera eraman daitezke, eta gainera lotura handia daukate. Naiz, eta bat kudeatzailea izan beste aktore azken finean, artestenikoak dira, eta kulturaren mundua dagoatzean, orduan. Arlo horretatik pozik, zazken finean, ba, bueno, egia da, administrazio lanak direla, eta hori nik beti esaten dut, inork nahi egin ez duen hori niri egokitzen zait. Bai, baina eta berdina. Pisutxuena, ez edo... Ze barkatu? Pisutxuena edo ez dena indibertigarria. Bai, zenbakien mundua eta hori ba, inork ez du hartu nahi. Orduan hori niri egokitzen zait, baina egia da ez dela berdina hori egitea gurpilak sartzen dituen enpresa batean, hori baitzen, ni aritzen nintzen enpresa, edo kulturaren munduaren atzean dagoen enpresa batean. Orduan alde horretatik, ba, ondo. Onzu momentu ez pozik. Bai, ezin daiz kexatu, ze garaia hauetan eta konfinamendu garaia hauetan ni telelanez gainezka ibili naiz eta jende pila bat lana galdu egin du. Eta, bueno, nik adibidez beti esaten dut, bikoizketa oso gutxi egin ditut eta antzezpen oso gutxi egin izan ditut, baina lana izan dut. Eta badaukat nire inguruan ezagun pila bat apenas lana izan ez dutenak. Eta horien egoera nirea baino askoz larriagoa da. Egia da, ba, igual gustatzen zaizkizun beste gauza batzuk ez dituzula egiten edo ez duzula hori egiteko aukera. Baina garaiagoetan lana izatea bada ja nahikoa. Eta zuk uste, arte eszenikoen mundua ez egonkorra ez izateko, zer egin beharko litzateke? Ze krisi aldi garaietan beti bueno, nahiko zapustuak izaten dira, ez? Eta nola konpondu genezake
Puf. Egoera hori, bueno, aquí galdera zaila da. Galdera zaila, oso zaila. Claro, hor pelota pasatzen diegu politikarien aldeari edo. Alde batetik kulturari errespetu bat lortzearen, osea, horren inguruan lan egin behar da. Sozialki, pila ez? Bat sozialki. Baditugu ereduak oso gertu gainera, eta adibidez, Frantzian kulturarekiko dagoen errespetua edo oso ezberdina da. Baina ja, ez bakarrik politikarien aldean, baizik eta gizarte, ikusleen aldean ere, gizartean beran. Hezkuntzatik ez, eta horre ematen zaion tratamendua askoz ezberdina da. Eta hor dauden tresnak, bai aktore lanetan edo dantzari lanetan ibiltzeko, edo artisten estatutuaren inguruan daudenak, eta ezberdintasun handiak dituzte, alde honetan daudenarekin konparatuz. Orduan hor lana politikariek lana daukate, nolabaiteko tresnak sortzeko, artisten alde edo kulturaren alde egiteko, eta horrelakoak etortzen direnean, ba, bueno, mila aldiz aipatu diren diru laguntzak eta lakoak egiteko, baina gero ere gizarteak hoiek uler ditzan, baita ere lan egin behar da gizartearen aldean, haiek ere uler dezaten kultura, bueno, asko hitz egin da konfinamendu garaia hauetan, kultura beharrezkoa da, kultura salbatu gaitu, etxean egon gara eta kultur kontsumoari esker atera gara aurrera, baina ja azten ari zaigu. Guzti hori edo azten ari zaie, askoei. Orduan hori oso zaila da. Zez, kulturari errespetu hori gizartearengan zabaltzea, sustatzea, hori urteko lana da. Eta horretan denok parte hartu behar dugu. Zeguri, artistei beti gertatu izan zaigu, eta zuzera, ez bikoiztalia, ja, baina, edo abeslaria, ja, baina zerbaitetan lan egite duzu? Ez edo, baina beste zerbait, baina zein da zure lan serioa? Ez horretu, baina hau da nire lan serioa. Edo dantzari biltzen den dantzari bat entzat. Dantzaria zara, ja, baina lan egite duzu zerbaitetan? Ez horretu, hau lanbide bat. Eta dantzaz aparte? Baina, dantzaz, egia da, ba gaur egun lanbide horretaz bizitzea oso zaila dela artista askorentza. Bai, guzti bizitzea bai. Eta orduan beste zeo zerri merda, baina, bueno, hori hemen, Euskal Herrian, Madrilen, edo non. Eta horregatik esaten da, aktore guztiak kamareroak direla, ez? Zerzke finean, zeo zerrei behar duzu, alokairoa pagatu alizateko eta bestelakoak pagatu alizateko. Baina, bueno, lehenik eta behin errespetua. Errespetua eta, bueno, gizarteak ulerde bezala, beste hainbat ogibide bezala, kultura beharrezkoa dela. Eta ez dela diru laguntzei esker bizi den sektore bat, daizi hori. Industria bat dela, eta kostatzen zaigu kulturari industria hitza, aipatzea industria hitza, ekonomiarekin zer ikusia duen, baina oso modan dagoen orain industrias kreatibas y kulturales, kultura eta sormen industria, edo. Baina hala da, sektore bat da, eta nik ez da orain datua ez daukatezkoeta, baina PIB-aren ez dakit uneko zenbat erantzun ematen dio kulturak. Bueno, hori ere kontuan izan behar da, eta kultura herriei dirua ematen die beste bide batzuetatik. Kontzertu bat egiten duzu eta jendeak etortzen da kontzertu hori ikustera, eta hotel bat hartzen du hor ibiltzeko, eta hemen bazkaltzen du, edo afaltzen du, eta kontsumitzen du, eta hori industria bat da diru sarrera potenteak egiten dituena. Bakoitza bere mailean, ez da berdina herri bateko kulturretxeko programa bat, edo Nafarroarenan egiten den ikuskizun handi bat zeudenean. Ez dakit noiz bueltatuko garen horrelako ikuskizunetara, edo BIME, edo BBK Live, edo horrelako... Hori da, edo horrelako festival batek ekonomikoki herri horretan uzten duena pila bat da ere bai. Orduan, horiek ez dituzte ikusten, edo, bueno, jendeak ez ditu ikusten, eta pixkanaka lortu behar da, ba hori, jendeak uler dezan, ba, industria bat dela, eta onurak ekartzen dizkiola gizarteari eta herriei, eta... Izugarri enroiatzen ari naiz. Ez, interesgarria da, esaten duzuna, bai. Eta hori ikusten ari naiz gauzatxo bat, ekarri duzuna. Bai, aipatzen zenidan, zeo zer igual ekartzen manuen, hemen utziko zenutela apaingarri edo bezala. Gure platoa hornitzeko, gehiago nola dagoen zer polita dagoen. Bai, oso polita, bai. Nori eman diote Oskarra? Nidi, noski, nori ba. Oskar karekin izango da, ez? Hori da, Oskar. Euskal Oskar. Euskal Oskar.
Bai, ba, aipatu zenean zer zer ekarri, eta nien ekin zer ekarri, zer, ba, neukan, nire aurpegiaren eredu bat, egun batzuetan, ba, ikuskizun horietan egin zizkiaten maskara batzuk, eta baina nuen aurkitzen, eta nuen topatzen, baina gira da nire burua ahotsarekin zer ikusia, eta orduan akordatu, nire bikotekidea akordatu zen esan zian. Jo, eta etxean daukatzun zea hori, eta badaukat nire arrebak oparitu zidan, katxarroa, eta estudioan nik etxean daukadan estudioan jartzeko. Eta hau da, normalean estudioetan ikusten dugun, claro, grabatzen claro. Ari zaren bitartean, ba, zuzenean, ez? Oner, edo, bai, oner, bai. Edo zuzenean. Ze gainera hemen badauka arritxo bat. Joan, marabila. Ez da bilo esondo, baina bueno. Eta pentsatu nuen, jo, ba, honek badauka zer ikusi handia nirekin. Ze estudioan, bikoizketan, aritzen naizenean, ba, gorria sakatu behar da, eta grabatu behar da. Estenatoki batera igotzen naizenean, nolabait baita ere, batean, dena hasi behar da, eta oner zaude, ez? Zuzenean zaude. Eta bar, eta hotxarekin munduan, estudioen munduan, ni estudioetan murgil dutakoa naiz, eta orduan, ba, bueno, hau ekarri zuen. Zeu, hain, pues noski baiet, nahi duzun lekuan jarri. Ba, tokia duen tekuan gauza da izango da, beste gauzak ez... Hartu dezakegu adiz. Tapatzea, nahi edo... Nahi zuen maskararen bat frogatu, eta hartzen duzun maskararen ordez jarriko du hori. Ah, bai, ni jarriko dut maskara bat, bueno, frogatu bezaket. Baina gero kuarentena imerko du maskara hori, beste norbaitek... Urrengo elkarrizketarako bat gau aste bat. Ezarri baino lehen, bale. Osea, vale. Eta bueno, desinfektatuko dugu. Ba, orduan, a ber, mikroa edo zer egiten ez dudan. A ber, hemen uzten badugu, atzean, orain nahi duzu maskarat frogatzea. Bueno, nahi baldin baduzu, Ba, bueno, esan du lotxatia naizela, baina ikuste duzu geroz eta gutxiago bai. Ze guai. Bueno, ez den lotuko, ze gero kostako zen. Ez que maskara zena. Daukate hor puntu bat superinteresgarria, ze guai. Aldatzen zaio, ez, pertsonari aurpegia pila bat. Bai, eta hori bai ni bizartxo honekin egia da, bai igual mantentzen duela ze hori. Bai, profil bat baina. Baina aukenduko genu gainera, eta tokatu izan zaiz, kentze berrizatea, bai maskarek badute hori. Bai, ze interesgarria, ze guai. Bueno, ba, utziko dugu bai, orain, noski. Hemen igual. Honen gainean, hori da. Hoixe, eta maskara oner. Maskara oner. Hoixe. Bueno, Iker, ba, placer bat izan da, zu hemen izatea. Bueno, placerra niretzat, eta nire mundu honen inguruan solasteko aukera ematea, eta norbaitengan grina piztu badu. Ea, ea. Ba, bai, ba, bai, bueno, bai. Ez bat bakarrikan tzerkiaren zea, baizik eta bikoizketarena, ahotsaren mundua, kulturari errespetua ematearen inguruko solasaldi hori ere bai, bueno. Hori da. Ba, oso ondo, ba, ea horrela den, eta ea kultura ekoizten jarraitzen dugun, eta sormenari hor... Ea egia den, eta ea elkarri ikusten dugun eszenatokietan. Eta hori bai, kultura kontsumitu, juntzaitz ezte antzerkira, bai. Antzokietara. Hori da. Zeni hori bai esaten dut, askotan esaten dugu kultura, baina... Hori ez zure kamera, kamera bat zure kamerari. Ez dut. Bai, kultura kontsumitu eta sarrera ordaindu. No, zer gainera hemen sarrerak oso merkeak dira. Bai? Noski bai, eta beti daude... A ber, ez dizut esango ez daki zein musikare tortzen bada, tal... Ba, horiek, ba, bueno, ba, nerabe batek ez du hori ordaintzeko aukera izango. Baina kulturetxetan dagoen eskaintza, bai. Eta gainera kalitatezko eskaintza izan da, eta badago aukera 6 euroren truke oso gauza potenteak eta politak ikusteko, beraz? Hori da. Jun, zein da nire kamera? Ba, hori, hori. Ba, bueno, ba, jun zaitzezte antzokietara, mesedez. Ondo esana. Vale, va, zain du asko, Iker. Bueno, berdin, mila esker. Vale, Teresa, listo. Egia esan nik ez dute zer ikusten. Baina baikonek arazoak ditu, irrintzika dabil. Hau erokeria da, nola jarraitu behar diot hemen sartuta. Beplana behar dut, begiko pantalla abian da.